Giez Berri lantegia Getariako kostaldean dago. Eta Eusko Labelaren etiketarekin merkatuan topatzen dugun eztia bertan ontziratzen dute. Eusko Labeldun eztiak gainditu beharreko arautegia, Europako zorrotzenetako bat da, kalitateari dagokionez. Ezti gordina denez, ez du pasteurizazio prozesurik izan, eta horren ondorioz, propietate biologiko eta elikagarri guztiak gordetzen ditu. Martxela Izpurua, Giez Berrikoak, ontziratzeko makina erakutsi digu. Giez Berri da erlazainan elkarte bat, zeinetan gauden 20 gehiago erlazain, gehienak gipuzkoarrak, eta denon artean Eusko Labelean gaude denok, eta urtean 45-50 mila kilo ezti ekoizten dugu Eusko Labelduna. Eta gero, Giez Berriko eztitegian, egiten dugu eztia atera, erautzi, eta komertzializatu. Eta baita ere, Giez Berrik ematen die zerbitzua, Bizkaiko labeldun erlazain guztiei eta Arabakoai. Denon artean, gutxi gora bera, 60 mila kilo, ezti labeldun ekoizten dira. Ezti hau Eusko Labelaren ikurraz bereizten da, ontziaren zigiluan azaltzen baita. Gainera, kontrol zenbaki bat ere agertzen da bertan. Zenbaki horri esker, produktuaren prozesu osoa ezagutzeko aukera daukagu, abaraskatik ateratzen denetik, saltokira iristen den arte. Kontraetiketan berriz, eztia noiz bildu den esaten zaigu, freskotasunaren seinalea da eta. Prozesu osoa kontrolpean izan da, Eusko Labeleko eztia erosten dugunean, ziur egon gaitezke benetako eztia dela, eta kalitate berme guztiak betetzen dituela. Eusko Labeldun eztiak egiten duena da, prozesu guztiak kontrolatu. Batetik, Eusko Labelekoak joaten dira erlategitera mendira, kontrolatzen dute guk zer egiten dugun erleekin mendian, kontrolatzen dute ezti hori eztitik etortzen denean sarrera hartzen dira lagin batzuk, jakiteko ze eztikarri duen, gero prozesu guztian kontrolatzen du higienean oski, temperatura, ez dedin inoiz 30 gradutik igo, garbitasuna eta bar, eta bukaeran ontziratzen dakoan lote guztietatik Eusko Labelak bi lagin eramaten ditu. Eta orduan kontrolatzen du sartu den eztia eta irten den eztia nola alkarrekin nola ezkontzen diran. Dendatan ere kontrolatzen du Eusko Labelen duen eztia. Orduan esan diteke hazi elkarteak kontrolatzen duela prozesu guztia sortzen den momentutik komertzializatzen den punturaino. Eztia familia ustiategi txikietatik ateratzen da. Haientzat erlezaintza, erlauntzak gobernatzea baino askoz gehiago da. Erlezainek erleekin daukaten harremana oso berezia da, eta gizarteari horren guztiaren berri eman nahi diote. Aikur erlezaintza zentroa Urretxun dago, eta 1985. Urtean zabaldu zuten, Josune Epeldek erleekin daukan harremana askoz lehenagokoa bada ere. 2007. Urtean eta Lenbur Fundazioaren babesaz, museo gisa zabaldu zituen ateak. Euskadiko lehena izan zen. Museo honetako protagonistak erleak dira. Euren bizitza, produktuak, ekosistemetan daukaten garrantzia, den-dena azalduta dago. Aikurrek egunero bisita asko izaten ditu, batez ere ikastetxeetatik. Josunek pozik erakusten ditu erakusketa esparruko ia 300 metro kuadroak. Bertan, tradizioa eta modernotasuna elkarren eskutik doaz. Oso ondo, egia esan oso gustora dabiltza, eta oso interesgarria danez, pozik eta oso entretenituta dabiltza. Bi solairuetan barrena ibilbidea egin eta gero, ikasleek argizaria egiten ikasten dute. Josuneren iritziz, erleen mundua gizarteari gerturatzea garrantzi handikoa da, eta horixe da hain zuzen museoaren helburua. Museo hau 6 urte egingo du iriki genuela, baina ja aurretik ere erleen bizitza erakusten genuen. Hori indala 18 urte iriki genuen, bisitak izaten ziren gehien bat eskolakoak, baina erleekin gu urte asko daramagu, erleekin lana egiten eta eztia produzitzen.
erle gehienak orain garaiontan Gipuzkoan dauzkagu, udan, ustailean, erleak mendira eramango ditugu, Arabako edo Nafarroko mendietara, eta han, ba, egingo dute, ba, beste estimota bat, lore ezberdina daudelako, garai ezberdina diralako. Jendeak ez du erleen bizitza ezagutzen, eta ba, aukera bada mundu hori ba, ezagutzeko, eta ba, beldurra eta dien jende hori ba, irteeran, irtetzen da beste, ba, beste sentsazio batekin. Josunerekin joan gara baserri ondoko erlauntzak ikustera. Erlauntzi gehienak Gipuzkoan egoten dira, baina loraldien arabera, hoietako batzuk Araba aldera eramaten dituzte. Urte sasoi hau neketsuena izaten da erlezainentzat. Aurten izan dugun eguraldia erleen jarduerarako oso ona izan ezpada ere. Orain, udaberrian gaude, baina hala ere aurtengo udaberria ba, oso eskaisa izan da, ez dute lanik egiteko aukerarik euki, ba, oso eguraldi txarra egin duelako. Eta ja hasiko gera altzak ipintzen, baina horretarako ba, umetegia bete behar dute estiz, polenez, umez, guk altza ipini alizateko. Duan, ja, ekainean gaude, normalean ba, guk altzak maiatzean ipintzen ditugu, baina egin duen eguraldiagatik, orain hasiko gera altzak ipintzen. Orain abaraskak larbaz eta arrautzaz beteta daude. Hau, abaraska hontan ikus dezakegu, ba, erreginaren, erreginak arrautzak nola ipinita dauzken, larbak eta arrautzak inguruan polena gordetzen dute eta gero abaraskaren ertzak estiz betetzen dituzte. Eta horrela daukate jana behar duten guztia, ba, dena umearen inguruan. Hemen oso ondo ikusten da, langileen larbak nun dauden eta erlemandoen larbak nun dauden. Orain garaiontan, ba, erlemando asko dago, udaberrian gaude, ja erreginak ere jaiotzen hasiko dira berehala, eta erlemando hoien beharra daukate, ba, erreginak ernaltzeko. Erregina berriak jaiotzen diren urte sasoian gaude, eta hemendik gutxira kanpora atera beharko dute. Erlauntz bakoitzean erregina bakarra bizi daiteke eta. Eremuen eta loraldien arabera, ezti barietate ezberdinak lortzen dira. Ziak ezberdinak dira, ze garaitan egin duten, ze tokitan egin duten, ze loreetatik egin duten, horren arabera. Adibidez, Gipuzkoan, erleak ja otsailean eguraldiak laguntzen baldin badu hasiko dira lanean. Gero ba martxoan, apirilean, ba zelaietan txikori lorea daukate. Guk ikusten dugunean ja ba erlauntza beteta daukatela, gainean jarriko diegu beste kaxa bat. Igoko dira eta jarraitu egingo dute estia egiten. Sasia, larra loratuko da eta gero gaztaina loratuko da. Eta, bueno, ba ber, eguraldi aldatzen dan eta estia egiteko aukera daukaten. Uztailean hemengo estiak kenduko dugu eta erleak hartuko ditugu eta ba, Arabako edo Nafarroko mendietara eramango ditugu. Eta han, baia txilarra, uztailean loratzen da, aritza daukate asko, eta han egingo dute ba, guztiz esti ezberdina. Erlategiko lana metodikoa eta lasaia da. Komeni da erleak ez urduritzea eta behar izan ezkero ahalik eta gutxienik aztoratzea. Erleen sozietatea erabat antolaturik dago eta erle bakoitzak bere zeregina du. Erle erreginak, erlamandoek eta erle langileek oso garbi daukate zeregin behar duten. Erle langileek erlauntzeko sarrera kontrolatu eta defendatzen dute. Beste batzuek abaraskak garbi edukitzen dituzte. Beste batzuk lore hauts bila ateratzen dira. Labur esan da, den-dena dago ezin hobeto antolatuta. Ekoizleentzat ere Eusko Labela bermerik onena da. Aukera ematen dielako kontsumitzaileei eztiaren jatortasuna eta kalitatea egiaztatzeko. Horretarako, kontrol zorrotzak gainditu behar dituzte. Eusko Labelak ematen digun garantia hori oso garrantzitsua da eztia saltzerako orduan. Ze badakigu, ba, esti hori bere estia dituen propiedade guztiekin dagoela eta ba, saltzeko orduan ba, konfiantza handia ematen dugu.
Eusko Labelak kontrol zorrotzen bitartez, onura handia dakarkie bai ekoizlei bai kontsumitzaileei. Azken hauek, konfiantza osoa baitaukate Eusko Labela daukan eztia.